borobila, zuria eta beltza. Erritmoak ikasi baino lehen, pultsua zer den ikasi behar dugu. Musikan, pultsua denbora neurtzeko erabiltzen dugu. Pultsuak denbora zati berdinetan zatitzen du. Entzuten duzuen hau, metronomo baten soinua da. Metronomoak pultsuaren abiadura markatzen du. Horrelakoa da metronomoa. Jarrai dezagun. Erritmoak idatzi edota irakurtzeko, irudi erritmikoak ezagutu behar ditugu. Irudi erritmikoak, soinuak edota isiluneak zenbat irauten dituzten esaten digute. Gaur borobilak, zuriak eta beltzak ezagutuko ditugu. Irudi soinudunak hauek dira: borobila, zuria eta beltza. Hemen dituzue isiluneak: borobila, zuria eta beltza. Kontuz ibili behar dugu borobila eta zuriaren isiluneekin. Biak lauki zuzenak dira, baina borobila marraren azpian kokatuko dugu, eta zuria marraren gainean. Orain, erritmoak nola irakurri ikasten hasiko gara. Borobilarekin hasiko gara. Hemen duzue borobilaren ikur soinuduna eta isilunea. Borobila irudi luzeena da. Lau pultsu irauten du. Irakur dezagun hurrengo erritmoa. Ta, ta, oso ondo. Orain zuria ezagutuko dugu. Hau da zuriaren ikur soinuduna, eta hau isilunea. Zuriaren iraupena borobilaren erdia da. Beraz, bere iraupena 2 pultsukoa da. Hurrengo erritmoa irakur dezagun. Ta, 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 ta. Primeran, orain amaitzeko, beltza aurkeztuko dugu. Hau da beltzaren irudi soinuduna. Eta hau isilunea. Beltzaren iraupena zuriaren erdia da. Beraz, beltzaren iraupena pultsu bat da. Hurrengo erritmoa irakur dezagun. Ta, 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 ta. Hurrengo taulan aurkeztutakoaren laburpena dago. Irakurri eta ikasi. Gaurkoz amaitu dugu. Ez ahaztu ikasi duzuna. Orain praktikatzera. Laster arte!